Nork esan du pantaila handia ez dela pantaila txikietan kabitzen, ona Donostiako zinemaldiari buruzko 8 datu. 1943an izan zen lehenengoa, hiriko merkataritza elkarteak bultzatuta eta diktadura frankistaren babespean. Geroztik, 10.000 film baino gehiago proiektatu dira bertan. Donostiako nazioarteko zinemaldia kategoria goreneko zine jaialdia da 1957-tik. Cannes, Berlin edo Venezia bezalako hirietako jaialdiekin konpartitzen du ohore hori. 1957an bertan eman zen lehenengoz, urrezko maskorra sari nagusi gisa. Dino Risi zuzendariaren La nona sabela italiar filma izan zen garaie. Alfred Hitchcock zuzendari entzutetsuaren Bertigo filma Donostian erakutsi zen lehenengoz 1948ko jaialdian. Hirian barrena ibili omen zen Hitchcock lasai-lasai inork ezagutu gabe. Star Wars unibertsuaren lehen filmaren Europa mailako estrena handia ere zinemaldian izan zen 1977an. Sail ofizialean lehiatu zen lehen animaziozko filma Disneyren 101 Dalmata izan zen 1971an. Euskara zerrodatutako lehen filma aldiz Loreak da 2014an. Lau zuzendarik irabazi dute urrezko maskorra bi aldiz, Imanol Uribek, Baman Gobadik, Arturo Ripstreinek eta Isaki Lakuesta. 2008 arte ez zuen sekula emakumezko zuzendari batek irabazi. Jezin Usteoglu turkiarrak irabazi zuen urte hartan Pandoraren kutxa filmarekin.